Nikola deitzen naiz, aiartarra naiz, eta laster 50 urte betetuko ditut. Beraz, gazte nintzelarik ez nintzen bat ere euskalduna, eta hala ere hasi nintzen hasi naizelarik ateratzen, konturatu naiz dena euskaraz zela, hemen dantzaldiak, kontzertuak eta pixkat ahitua egon niz. Eta hasi naizelarik ateratzen, beraz biziki maitatu ditut, kortatu eta negu gorriako kantuak, eta konturatu naiz ez nuela itxik ulertzen, beraz hasi naiz pixkat haien kantuak ikasten, eta gero Azparneko aekako kurtsoak hartu ditut. Beraz hasi naiz hemen euskara ikasten. Beraz duela 30 urte. Jende zinez gozoak eta interesgarriak ezagutu ditut. Eta gainera, orain ene lehengo erakasle bat usu gurutzatzen dut. Ene alabaren euskarazko irakaslea baita, Etxeparen. Eta, irringarria da, ene erakaslea izan da aekan, eta orain ene alabaren erakaslea Etxeparen. Beraz, eta gustukoa, gero, gure taldekoak biziki gozoak ere dira, erakaslea ere, eta pixkanaka lagunak bilakatzen gira. Beraz, aurten Kalaka taldean parte hartzen dut. Kakotzen artean 5. urtea da, eta giro biziki gozoan pasatu da, kafe baten inguruan, eta helburua zen hori bakarrik, baizik eta euskaraz hitz egitea, arauak berriz, arau batzuk ikastea, edo berrikustea, hiztegia lantzea, hainbat gauzak ikusi ditugu. Bai, gero euskararen inguruan badira animazio hainitz, beraz, noiztenka gurutzatzen gira, baina bada autoa festak egiteko edo ateraldiak egiteko.